Izate ez da pesau. Nizak, beramo gure eta adibidez, nire zuketatzen zufrontatzen nahi gurekin komunea, eta berak proxetaren bat banera, ametzetan. Kagamo kitxire, adibidez, kanda gero, logura gara Nikako loguri kritiko. Ni asko kari mikina lanak inkakatu eta ez da guztekari. Nizako de holan ikusten baga, konsistentzia onak ezin lortengo. Nizako batina. Nire eta nituzta, eupara bat atxeko osagai abizateko. Eta nire eta guztetan, neurosago batek, aukor batek. Nitzako horaz mutxan dauki. Nitzako mazin ez durio gitxu bat ozen ez zer kontatzen batzu. Ondoztak eta biskatu da gazte dutxen zen niatxik.